Maite zaitut, esateko, 50 modu. Goizean, eman musu bat kopetatxoan, da esan, egunon! Galdetu jozu, zer moduz lo egin duen? Egi jozu gosaria? Edo bazkaria? Edo afaria? Edo txokolatezko magdalena bat. Lanak elkarrekin egin. Eraiki elkarrekin. Elkarrekin paseatzera irten. Emaiozu eskua erortzen denean. Emaiozu eskua erori ez bada ere. Jostailuak partekatu. Partekatu azken erroskila. Partekatu zure ametsak. Galdetu nola dagoen. Entzun bere erantzuna arretaz. Emaiozu denbora. Idatzi iezaiozu olerki bat, edo ipuin bat, edo abesti bat, edo komiki bat. Egiozu marrazki bat, edo makarrezko lepoko bat. Kaixorik dagonean, altxa pertsiana da ireki lehioa. Eraman zopa bero bat. Kontaiozu barre egin araziko dio zerbait. Errespetatu bere iritzia, bere erabakia, da bere lana. Animatu. Txalotu ongi egiten duenean. Irakatsi nola egin hobeto, hain ondo egiten ez duenean. Emaiozu opari bat. Gogora iezaiozu, bera opari bat dela. Gogora iezaiozu, zein ederra den. Esaiozu, zein zoriontsu egiten zaituen. Besarkatu. Jolastu. Zaindu. Entzun. Lagundu. Eskertu. Da esaiozu, beti egongo naiz hor. Izarrei elkarrekin begiratu. Kontaiozu ipuin bat lotara joan aurretik. Emaiozu gabon musua. Da desiratu amets koxoak. Da esan, asko maite zaitut. Aita da ama guztientzat, baita amoina da aitonentzat, seme da alabentzat, izeba da osabentzat, arreba da anaientzat, lagun da zantzaile guztientzat. Eskerrik asko! Urrengora arte, agur! Pitxitorentzat.